auzitegian 3. eguna du, duela 3 urte ikasle batek labankada ziltzuen irakaslearen auziak. Donibane Loitzunen jaso zen ezbeharra eta atzoko kasuan ezbeharraren testiguek izan zuten hitz egiteko txanda epaiaren aurrean, gaurkoan berriz mediku psikiatra eta adituen txanda izango da. Epaia bihar iluntzean espero da, Frank Dolosor lankidearen eskutik jasoko ditugu xehetasun guztiak. Arratsalde on deizuela guztioi eta ongi etorri eta beste arretagunetako bat Baiona izango dugu. Hasi da 573. Xingar feria, gaurtik eta igandera luzatuko da. Feria honen ikuspuntu ugari landuko ditugu gaurko saioan. Honekin, ekin diezaiogun apirilaren 23ko iparraldearen orenari. Añez Lazal Donibane Loizuneko erakaslea hil zuen gaztearen epaiketan pauen, ez du iduri akusatua damutzen denik, ateak etxirik egiten duten auzian parte zibilaren abokaten arabera apatia handia erakusten du. Je n'ai pas vu de réaction, pas d'alarme, pas de propos, pas de protestation. Empatiarik ez, malkorik ez, neolako erreakziorik lekukoak entzun dituelarik, 19 urte ditu, hilketa garaian 16, eta depresioan pairatzen zuen, baina ikasle ona zen, espainolez salbu, eta horrek frustrazio handia eragin zion. Il reste assez inatteignable. Akusatuarekin ez da harremanik lortzen oraindik, ostirala bitartean ea zenbait gauza ulertzen dituen eta azaltzen dizkigun. De l'accusé qui commençait. Il n'y avait aucune raison, objectivement, à ce qu'il attente à la vie de cette professeure d'espagnol. Defentsak dio, bere bezeroak ez zuela neolako arrazoirik Añez Lazal hiltzeko, poliziaren ikerketak berak ere zergatia ez duela zehaztu azpimarratu du. Biktimaren alargunak eta aizpa batek beren sufrimendua ezineguna aipatu dituzte ere, galdera iniz, eta oraingoz erantzunik ez. Gaur aditu eta psikiatren aldi izanen da. Frantziako justiziak erabaki behar du 16 urteko mutikoa, orain 19koa hilketaren erruduna den edo arazo psikiatrikoengatik zigor txikiagoa mereziote duen. Epaia ortziral gauean jakin behar genuke. Eta iparraldearen orena emankizunarekin aurrera jarraituz, aktualitateari egin diogu errepasoa eta beste gaurko fokuetako bat hemen dugu, Lapurdiko hiriburuan Baionan hain zuzen ere, 573. Xingar feria gaur hasi da, iganderaino luzatuko da hemen Baiona erdigunean, eta dakizuen bezala, Baionak Urdaiazpikoa ospetsua da, eta horien artean gaurko hitzordu garrantzitsua, badaude ekoizle profesionalak, eta badaude etxeko edo baserriko ekoizleak, eta hoien eguna izaten da gaur, hain zuzen ere txapelketa egiten dute, Urdaiazpiko artisanalen txapelketa hain zuzen ere, hemen atzean ikusten dituzue batzuk, eta Baionak Urdaiazpikoaren kofradiak hoien artean onena hautatzen du, beraz jarraian ezagutuko dugu, aurtengo Xingar ferian, zein baserrik edo baserritarrek edo ekoizle artisauk irabazi duen aurtengo Xingar onenaren saria. Eletako Michel Istelar ekoizleak irabazi du 2025. urte honetako Baionako Xingar feriako etxeko Xingar onenaren saria. Lehenbizik aldia, presentatzen duela, eta ala izan da, zuektiat iziaki izan da. Urte usiz, hastean ekten duena, beti leku berean eosten du, urte usiz da bizerri, eta zerri elebada egiten duena, gerantzaten, eta zendako ez duk eta presentatzen, Xingarra honak egiten dukik, eta Xingarra beti urte usiz, Xingarra honak egiten duen, ia. Baina, nuen pentsatzen, presentatzeko, omertetain honak izaten altzila. Xingar irabazlea 1.750 eta 50 euroan saldu da eta irabazleak aldarrikatu du etxean familiarekin egindako Urdaiazpikoa izan dela. Eta gero kartzen du karkasak etxeat, eta gero karkasak ni hauk eta mozten dut eta familian alo. Eta mozten du, gatzitian ematen dut eta ez da alimeleko minakulu besteik eta Etxeko Xingarren txapelketan guztira 27 parte hartzaile izan dira, 2. saria Akamarrera joan da eta 3. berriz Aldudera.
Xingar feriaren erdigunetako bat 4 egunetan zehar hause izaten da, Plaza Berdean dagoen aterpe hau, bertan xingarregile profesionalak biltzen dira, hain zuzen ere 17, hemen Baionako xingarra lantzen dutenak, kostaldetik hasi eta barnekalderainokoak aurkitzen ditugu, eta euren produktu guztiak, noski, urdaiazpikoak eta xingarrak ez dira falta, baina xerrikiarekin egindako produktu guztiak topatu ditzakegu azoka profesional honetan. Bistan dena gure xingarrak ekarri ditugu, 2 baditugu, bat Donibane xingarra daitzen dena 2 urtekoa dena, eta Baionako xingarra biziki ezaguna. Xingarra lehenik eta gero xerri bat hiltzen delaik, badira lukenka eta pate eta horitaik, eta pixka denetaik hartzen dugu. Baionako xingar ekoizleen azoka da xingar feriaren erdigunea. Asteburu guztian luzatzen da azoka eta eurek ere 5 mendeko azoka historiko honen garrantzia azpimarratu dute. Bai, guretzat biziki garrantzitsua da egun hori, 4 egun horiek gure xingarra ezagurazteko, saltzeko, jastatzeko eta promozioa egiteko. Xingarraren inguruan egiten den besta gauza edera da hori, eta behar dugu luzatza txiki, badu 5 urte biziela, eta ez da arrazoinik guai ez segitzeko. Baionako urdaiazpikoaren sekretuaz eta berezitasunaz galdetuta argi izan dute erantzuna. Eta xingar hori izanen da aski goxoa, ez da biziki azkarra izanen, biziki ekilibratua da xingar bat bezala. Xingar espainolak gehienetan azkarragoak dira eta karaktera gehiago, hau da egun guztiko xingar bat. Gazitzeko manera denek berdina, gero xukatzeko moldea, difenta, zenta iberikoa behar du denbora gehiago, eta zeltikoa fitexau xukatzen, eta gustu ze difentak. Baina Baionako xingar feriak 573. edizioa du, azoka historikoa da Lapurdiko hiriburuan, baina azkenaldian elkarte batzuk ere euren kexua azaldu dute. Festa herrikoia zena masifikatzen ari da, eta horregatik modu alaian aldarrikapenak ere egin dituzte. Tartean 6 elkartek festa herrikoia aldarrikatu dute hain zuzen ere, osteguna baserritarrena izan da historikoki, txerriak azten dituzten baserritarrena, eta euren eguna dela aldarrikatzeko, baserritarrez jantzita eta festa herrikoia aldarrikatuz, xingar feriara kale jiran etorri dira. Bai, feri horrek baditu 5 urte, eta horretarazi behar da, eta ostegunetan betidanik baserritarrak etortzen ziren Baionarat, egin xingar azpien saltzeko. Eta orduan pentsatu dugu, egun hori osteguna atxiki edo zainu behar dugula, eta horretarazi baserri mundurik gabe ez dela feririk izaten al.